Kaixo, ongi etorriak saio berri batera, gaur abenduak 26, bi elkarrizketa izango ditugu, alde batetik Lorea Pérez de Albeniz izango dugu, bere dokumental berriari buruz hitz egitera datorrena. Eta beste alde batetik Xavier San Sebastian izango dugu, Betazalak bere diska berriari buruz hitz egitera datorrena. Baina elkarrizketekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1888 urtean, Pierre eta Marie Curie senaremazteek gai kimiko berri baten aurkikuntza iragarri zuten, gero erradio izena hartuko zuena. Urte batzuk geroago, 1988 urtean, Irakek NBR-ekin harremanak hautsi zituen. Egun berean, baina 2004an, Indiar Ozeanoko lurrikara eta ondorengo tsunamiak Indonesia, Sri Lanka, India eta Tailandian. 430.000 hildako eta milaka desagertu eragin zituen. Eta bukatzeko 2006an, Gerald Ford, estatu batuar politikaria eta Ameriketako estatu batuetako presidentea hil zen. Ikus dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, goxo txaranga Iruñeko kaleetan zehar. Goxo txaranga ibiliko da Iruñeko kaleetan zehar, arratsaldeko 6:30 abiatuko dira alde zarretik. Hortzegunean, mundua pintzatuta dago, baina antxe gabiltza oinez. Mutiloako kultur etxean antzerkia. Mundua pintzatuta dago, baina antxe gabiltza oinez antzelana eskainiko digute Tanka eta In Extremis antzerki taldeak. Ostiralean, ni eta nitarrak, Zizur Nagusiko kulturetxean. Gure protagonistari gauza bera gertatzen zaio bizitzarekin, euskalduntasunarekin, helduaroarekin eta maitasunarekin. Saiatzen da alik eta ondoen eramaten arrakasta izaten, baina kostatu egiten zaio haien mekanika ulertzea, eta nolabait gauzak aldrebes egiten bukatzen du askotan. Ioldi Beristain aktoreak emakume gazte eta euskaldun baten dramak kontatu ditu, ni eta nitarrak antzezlanean. Umorea eta exagerazioa baliatu ditu eguneroko bizimonduaren gorditasuna erakusteko. Arratsaldeko 8:00 sarrerak 2 €. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiaseko titular nagusian, 5 nafarretatik 3 ausazko jokoetan egiten dute apostu aurten. Kirol apustuen azkundeaz ohartarazi dute, batez ere gazteen artean. Ez nintzen gelditzeko gai izan egun batean 5.000 € galdu nituen arte, nabarmendu du Pablok. 4 urtez erruletari lotua egon ondoren. Joko jokabide problematikoak dituzten 6.500 heldu. Beheko berrian, Gal, estatu terrorismoko 40 urtez itzalpean. Memoria duin baten aldeko, gogoan taldeko Peio Saraburu eta Isabel Urkijo krimeneak ikertzeko eta konpontzeko dauden leizei buruz mintzatu dira. Goiko berrian, Asiak gero eta pisu handiagoa du Nafarroako kontzesionarioetan eta Txina agertzen da. Japon eta Koreak merkatu estatalaren kuotaren 130% inguru hartzen dute. Argazki nagusian Olentzero goiztiarra. Udaletxeko balkoira igo zen lehen aldiz, jendez betetako plaza baten aurrean. Izenburuan, Olentzerok udaletxeko balkoitik agurtu ditu gabongaueko bi hitzorduetako batean plazan bildutako txikiak. Eskuineko berrietan batetik atxilotu bat faltzesen liskar batean 3 senide sastatzeagatik. Bestetik 41.000 migratzaile iritsi dira aurten estatura, gehienak Kanariar uarteetara. Sánchezen bazkide guztien gaitzespena jaso du erregaren hitzaldiak. Azkeneko berrian arterako geldialdiak Omulu, Abi eta Fermin Etxauri goma fabriketan. Diario de Navarrako titular nagusian Nafarrek apostuetan egindako gastua 107 milioiko errekorreraino iritsi da. 86 pertsonek joko aretoetan sartzea debekatzeko eskatu dute. Argazki nagusian Ukrainako umeentzako maitasuna. Nafarroako erizainen fundazioak opariak bidali ditu berriro Gabonetan. Titularrean Javier Esnaola erizaina
Isabel Iturrioz Nafarroako erizainen fundazioko presidentea, Andril Ruzboski elikagai denda baten jabea, Benjamin Jose Rekarte Osasunako Peinen Federazioko presidentea eta Nadia Sojor ostalaria. Eskuineko berrietan erregeak konstituzioa goraipatzen du eta desadostasunaren ernamuina saihesteko deia egiten du. Bestetik, Rodríguezek uko egiten dio Iruñan PSN-ko zinegotzi kargua hartzeari. Bukatzeko euriborra jaisten da, baina noiz egingo dute hipotekek? Beherantzko joerarik jarraituz gero urtarrilean berrikuspena duten bezeroek gutxiago ordain dezakete. Gara egunkariko titularrean UPN-ko lau alkatetza dardarka daude aldaketaren aukeraren aurrean. Eguesibar, Barainain, Lizarra eta Zangotza dira PSN-ek EH Bilduren alkategai izateko aukera izango luketen udalerriak. Eskuineko berrian Abraham Olanok dio oinarrizko txirrindularitza arriskuan dago gainbera eta ez da konponbiderik bilatzen. Argazki nagusian Saminak ez du etenik Gazan. 100 gora pertsona hil ditu Israelek Almagaziko errefuxiatu eremuan. Behean batetik iruzur salatua. 100 lagun atxekabetuak daude Euskal Herrian. Herrero Brigantina iruzurrarengatik. Bestetik eskola online. Era eskola. Familiek haien seme alabei euskararekin imaginatzen dutena baino gehiago lagun diezaiekete. Berriaren berri nagusian Osakidetzak 2019an baino 30.000 lagun gehiago ditu itxaron zerrendetan. 126.000 paziente baino gehiago daude kanpo kontsulta baten esperoan. Pandemiaren aurretik 86.000 ziren. Proba diagnostiko bat egiteko zain daudenen kopurua bikoiztu egin da lau urtean. 42.000 pertsona baino gehiago dira. Argazki nagusian hildakoen gorpuak berreskuratzeko lanean, atzo Almagazi eremuan, Gazan. Egiptok erasoa gelditzeko proposamen bat egin du. Transizio gobernu bat eta presoen eta beituen trukea. Behean batetik Kairok Palestinako eta Israelgo agintarien eskuetan jarri du sueten iraurkon bateko plana. Bestetik Israelgo armadak 106 pertsona hil ditu Gazan, eguberrietako erasoetan. Alboan, alde batetik, Jaurlaritzak ia ez du natura ondarea babesteko gelea garatu bi urteetan. Eusko Jaurlaritzak EH Bilduri erantzun dio koordinazio batzordea ez dela sortu oraindik eta langileak falta direla zeinbat lan egiteko. Beste alde batetik, gizarte honetakoa da heriotzaren beldurra. Beste gizarte batzuk sanoagoak dira, dio Nerea Erkiagak. Jarraian ertzain bat zigortzeko 5 urte eta erdi zain. 2018an ertzainek Andre etorkin bat atxilotu zuten eskale bat babesteagatik, eta batek jo ere egin zuen. Abokatuak justiziaren utxuneak salatu ditu. Azkenik modus operandi taldearen kantu zahar berriak. Atzo gaur diskoan aire berria eman diete beste talde batzuen 5 kantu zaharri, eta 5 kantu berri sortu dituzte. Kaixo, ongetorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Lorea Pérez de Albeniz daukagu gurekin, bere dokumental berriaren inguruan hitz egingo diguna. Dokumental hau Erestu de Mocedades al Consorcio izena dauka, eta urtarrilaren batean ETV-n ikusteko aukera izango dugu. Kaixo, Lorea, zer moduz? Kaixo, ongi. Ba, bueno, Mocedades eta El Consorcio arteko ibilbedari buruzko dokumental bat egin duzu. Baina nondik sortzen da dokumental hau egiteko ideia? Ba, ideia hau sortu zen gure bidaietako baten, orduan Londresen lanean ari zen lankide ohi batekin elkartu ginen eta afari batean, ba, lankide honek bere familiak Mocedades eta Konsortzioaren kantuekin zeukan lotura aipatu zuen eta zelako garrantzitsua izango litzatekeen horrelako dokumental bat egitea, jasotzeko beraien historia, ez dakiz zer, badakiz zer, eta hor sortu zen ideia duela urte asko. Eta gero guk ideia hori etorri ginen ona, Euskal Herria etorri ginen,
ideia jaso genuen, eta bueno, mugitzen hasi ginen, eta bueno, Radio Televisión Españolarekin hitz egin genuen, zeren eta horrelako dokumental bat egiteko ba, artxibol materiala handia behar izaten da, batez ere talde hauetako, talde honetako, demagun, kontzertuak da guzti horiek ba, Radio Televisión Españolak inbiritu zituelako bere garaian. Eta orduan, bueno, ba, beraiek interesa erakutsi zuten, esan zuten ongi zetorkiela, ideia gustatzen zitzaiela, eta orduan hortik ETV-ra joan ginen. Eta ETV-ek, por supuesto, baietz esan zuen, zeren eta bere egunean ideia izan zuen pertsona, gaur egun ETV-ko zuzendaria da. Esan nahi dut, Unai Iparragirre ETV-ko zuzendariak orduan Discovery-n egiten zuen lan, eta guk beraiekin genuen batzar batean aipatu zuen hori. Orduan, bueno, ba, proiektu orkestu genionean esan zuen, jo, ze ondo, barren eta idea nira da, ba bai, ba begira. Eta Radio Televisión Españolak nahi du, zeren eta horrelako dokumental bat Radio Televisión Española sartzen espaldin bada ezinezkoa da egitea. Bakarrik egin dezakezu fikzioa, baina guk artxiboko irudia asko erabili ditugu, orduan ba, horri esker orkestu ahal izan denu. Horrela sortu zen ideia, baina orain duela buf. Ba, duzu lotura pertsonalik mocedades eta el consortioko talde musikarekin? Bai, claro, kontutan hartu nire belaunaldia ni 74an jaiotakoa naiz, eta beraiek 60 iazko mendean, 79an hasi zirela jotzen, eta orduan nire hartzaroetan erabezaro guztia bizi izan duen musika horren inguruan. Hau da, gure belaunaldiko jendea, kotxean eta gindoa zenean, eta gurasoek kasetea erabiltzen zenean, eta jartzen zuten, eta buelta ibiltzen ginen kasete berdinarekin, ba, askotan mozea da esentzuten genuen, edo Sergio Estibaliz. Eta orduan, guretzako zen, omenaldi bat egitea bezala izan da, zeren eta, bai, lotura emozionala handia dago gure aldetik, bai. Eta zenbat denbora eman zenuen ikerketetan dokumentaleko materiala biltzen? Zenbat denbora? Bueno, ba, a ber, Mocedades eta el consorcio hori buruzko informazioa asko dago. Esan nahi dute, aurretikan beste lan batzuk eginda bazeuden. Berai egoa zuten horrelako dokumental lantzerako bat eginda, baina beste kontzeptu batekin eginda zegoen, eta gero bere garaian ere Radio Televisión Españolak egin zuen Lazos de Sangre erreportai luze bat, orduan dokumentazioa biltzen demagun urte erdi edo horrela, batez ere garrantzitsuena horrelako lanetan izaten delako bai artxiboko irudia begiratu eta dagoen materiala begiratu, baina beraiek hitz egitea. Zeren eta guk nahi genuena zen izenak berak dioen bezala da de Mocedades al Consorcio. Hau da, el Consorcio taldeko gramia 2016an el Consorcio taldeko kideek orduan bost ziren, gero Sergio Ilegin zen grami latinoa jasoz duten musikan egindako ibilbideagatik, bai? Aintzatespen bat izan zen. Orduan, dokumentala beraien inguruan egin nahi izan dugu. Hau da, beraiek izan ziren Eurovisionen bigarren postua lortu zutenak Mocedades taldearekin, baina gero Mocedades taldeak ibilbide jakin bat izan zuen, eta momentu batean banatu zen, eta orain el konsortziokoak dira. Orduan, guk nahi izan duguna izan da, bost kide horien historia kontatzea. Dela, horregatik handa, erestu abestiaren izenburua eta gero de Mocedades al Consorcio. Orduan, guretzako oso importantea zen, beraiekin hitz egitea. Eta beraiekin adostea eta planteatzea nola kontatu nahi genuen historia. Zeren eta historia esaguna da, interneten sartzen baldin bazara material pilo bat aurkituko duzu, baina guk nahi genuena zen barrutik kontatzea. Inoiz inork kontatu ez duena kontatzea. Beraien gana iristea eta horretarako elkarrezketak egin behar dituzu, beraiekin egon behar zara, orduan nik, lan hortan ba, urte erdi edo pixkar gehiago. Erronka berezirik aurkitu zenuen, hain ibilbide luzea duten bi banden historia dokumentatzean? Erronka, bueno, erronkarik handiena akaso dokumentatzerakoan ez, batez ere beraiekin adosterakoan zer kontatuko genuen eta nola kontatuko genuen. Zen eta zuk dokumental bat egiten duzunean kanpotik egin dezakezu, hau da, historia bat
kanpotik konta dezakezu narratzaile batek bezala, edo barruan sar zaitezke, eta bilatzen duzu beraien implikazioa, ez? Kaso hontan, ideia hori zen, eta orduan, komplikazioa hori handiena izan zen, beraien konfiantza lortzea. Zeren, eta naiz eta guk binkulazio emozional handia izan taldearekin, kantuak ezagutzen genituen, abesten genituen, letra guztia dakizkigu nik bintzat. Eta, baina, karo, beraiek beste belaunaldi batekoak dira, oso nagusiak dira, ja, eta orduan, zaila da, hainbatean, salto hori apurtzea, ez? Iristea beraien gana eta lortzea beraiek benetan nahi dute, beraiek izatea. Gero beraien esperientzia audiovisuala era baineko ezberdina izan da, orduan, ba, bueno, ba, batzutan konfiantza falta zegoen, eta bueno, erronkarik handiena hori izan da, bereekin konfiantza hori lortzea nahi genuela atera alizateko. Ikusi dugu jende askok parte hartu duela dokumental honetan, ba, bere ibilbidean haiekin egon diren musikarietatik, haien familiako kideetaraino. Baina nola egin zenuen hautaketa hau, esan nahi dut. Nola aukeratu du zenuen nork parte hartu behar zuen eta nork ez dokumentalean? Ba, lehen oin komentatu dudanaren arira, batetik beraiekin hitz egin genuen, zeren eta norberak bere historia kontatu behar baldin badu norko beto norbera baino esateko zeinek pentsatzen duzun kontatuko duela zure historia hobekien, batetik hori bereekin hitz egin genuen eta gero guk, bueno, irizpide ezberdinen arabera ba, beste pertsona batzuk planteatu genituen. Dokumental honek bueno, eta taldeak berez proiektzio internazionala du. Hau da, Bilboko talde bada, bereek oso, nahiz eta euskeraz jakina ez oso euskaldunak dira, eta izaeraz eta nortasunez, baina talde honek badu gauza bat euskal talde gehienek ez dutena. Eta da, proiektzio nazional eta internazional itzela izan duela. Hau da, Estatu Espainol osoan super ezagunak dira, kontua da gaur egun oraindik ere kriston kontzertu piloa ematen ari direla eta milaka pertsona joaten dira kontzertuetara, eta Ego Ameriketan eta baita Ipar Amerikan ere bai oso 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 ezagunak izan dira. Orduan, ba, gure asmoa bazen ez bakarrik Euskal Herrirako dokumental bat egitea, omenaldi bezala, esanaz, bueno, badaukagu talde bat, inork aintzakotzat hartu ez duena, eta mundu guztian ezaguna dena, eta gainera, beraien euskalduntasuna eta jatortasuna aldarrikatzen duena, eta bueno, ba, proiektzio internazional horren leku hortan sar zitezkeen elkarrizketatuak bilatu genituen. Hau da, ba, musikariak bai Euskal Herrian eta bai atzerrian ezagunak direnak, edo beraiekin lan egin duen jendea, adibidez, ba, Ane Igartiburuk beraiekin lan egin du, gala askotan aurkeztu ditu, Ane euskalduna da, baina Madriden bizi da, Espainian oso ezaguna da, baduzkagu produktoreak, adibidez, Latinoamerikan oso ezagunak direnak, pixkat horrela, irizpide ezberdinak kontutan hartuta horrelako mix bat egin nahi izan genuen. Batez ere dokumentala dagoelako, barkatu, dagoelako pentsatuta ez bakarrik hemen ikusteko, baizik eta Espainian eta baita Latinoamerikan ere bai. Orduan kontutan hartu behar duguna da, ba, proiektzio internazionala duten pertsonek parte hartu behar dutela dokumentalean. Bueno, edo ez, baina batzuk bai. Nola eragin dizu pertsonalki dokumental honek? Pertsonalki? Bueno. Bai, dokumentala hau zuzentzeak edo... Ba, bueno, esperientzia oso polita izan da, batez ere lehen da biziko aldiz, beste dokumental batzuk egin izan ditut, eta adibidez itxasoari begira egin genuenean, helburua berdina zen, baina protagonista nire laguna zen. Orduan, errezagoa da lortzea pertsonatek bere barrua irekitzea zuri, zure laguna denean, edo ez ezaguna denean. Eta hori adibidez erronka bat izan da, eta pertsonalki adibidez ba, erronka bezala bizi izan dut, asko kostatu zaigulako, eta egia esan dokumentalaren emaitza erakutsi genien erarte,
ez ginen kontu, ikusi genuen erarte, elkarrizketak ikusi genituen erarte, ez ginen konturatu benetan lortu genuela beraiekin horrelako harreman bat izatea. Eta bueno, zentzu hortan oso aberasgarria izan da egia esan. Bai. De hecho, gaur egun esan dezaket oso lagun onak direla nireak. Proiektua osatu ondoren, aldatu egin alda Mocedades eta el consorcio taldeen musika zenuen percepzioa? Ez, bueno, bai, batez ere ezagutu ditudalako disko batzuk lehen ezagutzen ez nituenak. Akaso bere garaian oso ezagunak egin ez zirenak, edo nere munduan oso ezagutu ez nituenak, eta orduan, ba, bueno, zentzu hortan, pertsepzio aldatu da, zeren, eta konturatu nahiz, danetariko musika egin dutela. Disko musika eta guzti. Eta pertsepzioa, ez, beti hasieratik hasi ginenean, ba, genekien oso jende langilea izan dela beti. Eta bueno, egia esan hori baiestatu egin da. De hecho, gaur egun lanean jarraitzen dute. Lehen esan dugun bezala, dokumentala urtarrilaren batean ETV-n ikusteko aukera izango dugu. Eta horren inguruan, edo horrekin lotuta, ikusle konkretu bat zuzenduta dago dokumental hau? Bueno, a ver, guri gustatuko litzaiko guke, jende guztiak ikustea, eta publiko zabal bati zuzenduta dago. Zergatik, bueno, badakigu adin zehatz bateko jendeak, adibidez nire adinetik gora, ba, berrogeta piku urtetik gorako jendeak ezagutzen duela musika hori. Eta orduan, badakigu jende horrek gustora, oso gustora ikusiko duela zeren eta beste guztiak ezagutzen ditu. Baina publiko gazte bati ere bai badago zuzenduta oso musika ona egiten zutelako, eta oso dokumental divertigarria delako zentzu hortan, musika mota diferenteak ikusten direlako, bai? Demagun, familian ikusteko dokumental bat da. Eta hori, horrekin lotuta, nola uste duzu konektatu behar duela dokumentalak igual ba, jende gazteako batekin edo musika talde honekin hain beste harremana izan ez duen ikusle batekin. Nola konektatu dezakeen? Ba, ez dakit, zentzu nik esango dudana Mocedadesek zerbait, bueno, eta el consorcio zerbait egin baldin badu da musika pop eta oso dantzagarria eta oso abesteko musika egin duela, ez? Eta oso musika polita horregatik izan dute horren beste arrakasta. Orduan, nola konektatu dezake? Ez dakit, konektatzen badu izango da musika oso polita delako eta kaso entzuten duzu eta engantzatzen zaitu, ez? Oso jende gazteak akaso ez du inoiz entzun, orduan ba, hori ja izango da, ez dakit, eh? Baina, bueno, nola konektatu dezake? Ez dakit, musikaren bitartez. Hau da, musika gustatzen baldin bazaizu oso kantu melodikoak dira, letrak oso itxaskorrak dira, eta orduan ikusten duzu, eta gero egia da, ja, beraiek nagusiak dira, orduan da, aitxon amon batzuk bezala ikustea, ez, kantatzen, eta oso entrainablea da, beraiek ere gainera oso maitakorrak dira, eta nik uste zentzu hortan engantzatu dezakela horregatik, ez, zure amona izan zitekeen, oraindik kontzertuak ematen ari dena, eta gainera oraindik ikuslego guztia zutik jartzen duena eta ikusten duzuna ikuslego guztia abestiaren letra abesten eta gainera eske oso itxaskorra dira abestiak letrak. Eres tu, bueno, entzun duzu bizpairu aldiz eta ia letra badakizu. Orduan ikustu zentzu hortan konektatu dezakela horregatik. De hecho, badago jende gaztea beraien abestien bertsioak egin dituenak, ez? Rigoberta Bandinik adibidez egin zuen, hitz egin genuen berarekin dokumentalean parte hartzeko, baina esan zeuten momentu honetan ba, ez duela horrelako gauzetan buru belarri sartu nahi, eta orduan ba, ez esan zegoen, baina hitz egin genuen berarekin ere bai. Eta bukatzeko, konta iguzu, etorkizunean beste dokumentalen bat egiteko asmoa daukazu? Ba, ideia hori beti egoten da atzean.
Badaukagu hor beste proiektutxo bat, beste idea bat, baina bueno, gauzatzeak denbora asko eramaten du, orduan ez dut ezer esango oraindik. Beste musikari bati buruzkoa izango litzateke, eta bueno, baina ikusiko dugu. Niri dokumentalen eta ikusentzunezko mundua ikaragarri gustatzen zait, orduan telebistan lako lan egiten dut ere bai, orduan horako proiektua sortzen direnean edo ideia polita daudenean buru belarre sartzen gara horretan, ez? Mozedadesen ideia sortu zenean, unaiek bota zuenean izan zen, wau, mozedades, bai, egingo dugu, egingo dugu. Eta arez geroztikan pasatu dira ez da izan bat urte, alkazu lau edo bost urte. Baina, bueno, gutxinaka, gutxinaka horako proiektu bat gauzatzeak lan handia dauka eta gero finantziazioa bilatu behar da, eta artxiboko irudi asko dituen ez ere bai, ba, importantea da Radio Televisión Española interesatuta egotea, orduan, bueno, kasu honetan, ba, bueno, egia da interesatuta egon direla, ez da arraroa ere, ere ez, zein beraiek badute imprescindibles izeneko atal bat, telebista publikoan badela, bueno, esanguratsuak diren pertsona edo proiektuei buruzko dokumentalak egiten doaz, eta gero ba, artxibatuta gelditzen dira ba, historiarako. Eta ereztu de Mocedades al Consorcio imprescindibles erako nahi izan zuten. Orduan ba, sorte hondik izan genuen, eta hemendik eskerrak eman diegu, zen eberain implikazioa itzela izan da. Bai, Radio Televisión Españolako eta bai Euskal Telebistako ere bai. Bueno, ba, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Eta sí, ba, zorte handia izan zure dokumentalarekin. Bueno, ipini telebista, ETV bin urtarrilaren batean eta ikusi ze gustatuko zaizu. Gero jarriko dituzu abestiak entzuteko etxean. Ondo izan. Ondo izan, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur asteartea goizean hotza eta izotza nabarmenduko dira eta barnealdeko hainbat baiaretan behe-lainoa sortuko bada ere, atzo baino lehenago altxatuko du. Zerua ia oskarbi agertuko da. Goi-hodei batzuekin eta baliteke kostaldean arratsaldean behe-hodei batzuk agertzea. Arratsaldean haizeak hego ukitua hartuko du. Temperatura maksimoak atzoko maila berdintxoan geldituko dira orokorrean, baina atzo behe-lainoa iraunkorra izan zen lekuetan apur bat igoko dira. Asteazkenean hegoaldeko haizea indartu egingo da eta kostaldean eta mendig gainetan enbarazu egingo du. Haize horrek temperatura igoaraziko du Kantauri isurialdean eta maksimoak 16-18 temperatura bitartekoak izango dira. Gainerako zonaldeetan temperaturan ez da aldaketa nabarmenik espero. Goizean goiz hotz galanta egingo du eta barnealdeko leku askotan izotza egingo du. Egun sentiko behe-lainoa desegin ostean giro eguzkitsua gailenduko da goi-hodei batzuekin. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara. Oraingoan Xabi San Sebastian daukagu gurekin Betazalak bere diska berriari buruz hitz egitera datorrena. Kaixo. Kaixo, zer moduz, ongi itazu. Bueno, hasteko azaldu iguzu pixka bat noiz sortu zen disko berri hau egiteko ba ideia edo. Ba, duela hiru urte egon nintzen beste lagun batzuekin batera Xabier Leteren kantuen inguruko ikuskizun bat egiten, Loreak eta Zauriak, anu ginen bertsolari bat, eta hiru musikari. Eta horren ondoren hasi nintzen pentsatzen, bueno, ja garaia da urrengo diskoiteko. Eta diskoaren muinean ikusten dut Xabier Leteren presentzia. Zein izan zen Betazalak albuma sortzeko ba, inspirazio iturri nagusia? Ba, igual aipatu zuen artista, baina badago ba, ideia nagusi bat, ba, beste ideia batzuengatik hori, destakatua edo.
Bai, letaren gatik uste bet, diskoak, disko honek hartu dula, bere begiratzeko modua edo. Inguratzen gaituen munduari begiratzeko era gordina, baina baita ere barruko indarra jasotzeko grina hori. Eta bere eragina ikusten dut baita ere, hitzak erdian daude. Nahi nun, bueno, nik editu ja disko batzuk, eta batzutan gehiago zaindu ez da hitzak. Garrantzi gehiago ideman diet jantziei, arropa jazten dituen jantziei. Eta hoa ingoan nahi nun kantuak biluztu, eta hitza eta mezua erdian egotea, eta gero jantzi, baino era harinean. Nola hautatu zenuen albuma beren izenburua eta zer dau zein da zuretzat daukan esanaia? Bai, izenburuarekin bueltasko eman ditun eta azkenean nere 5 urteko semeari galdetu nion zer jarriko diot, ez da izenburu eta esan zidan begi zabal. Eta zen hon, bueno, bonita da, begi zabal, eta hortik tirak azkenean betazalak jarri nion. Zergatik, ba, betazalak dialako kanpo begirada eta barne begidaranen arteko muga, ez? Betazalak irikitzen ditugunean kanpora begiratzen dugu. Eta nik uste beharrezkoa dela, kanpora begiratzea gordintasunez, eta inguratzen gaituzten miseriei eta errealitate gordinei begiratzea, baina ezinezkoa da denbora guztian hola begira egotea, begiak noiz behinka itxi behar dira refreskatzeko, eta barrura begiratzeko baita ere, ez? Barruan daukagun motorrari begiratzeko. Nola aukeratu zenituen betazalak diskako abestiak? Bueno, hori bide luzea da. Ni konposatzen joaten naiz, kantua sortzen dira, eta batzuk iristen dira diskora eta beste batzuk bidean gelditzen dira. Bueno, kantu batek grabatzera iritsi arte, filtro asko pasatzeitu nire buruan. Askotan atzeitu kantuak, hau, ondo dago, bale, geroago entzungo dut, edo aurrera gojoko dut, berri jotzen dut, ondo dago, ba, aurrera. Baina batzuk momentu batean esaten dute, ez, hau ez dago borobila, eta hori kanpoan gelditzen da. Hala ere, argi baldin badaukat kantuaren elementu bat asko gustatzen zaidala, hau da, hitzak edo musika, bueno, ba, saiatzen naiz hitz hori hartzen eta beste musikoa sortzen edo kontrakoa. Kanta bat aukeratzeko momentuan exigentea zarela uste duzu? Bai, oso exigentea naiz. Bai. Eta disko honetan bereziki exigente izan naiz kantuekin eta nire buruarekin. Izan ditut kantuak ja bukatuta ziruditenak, baino enegola 100-100 gustora beraiekin eta hartu kantua desegin. Eta batzuk grabatzeko denbora gutxi falta zanean, gitarra hartu eta hitza batekin, eta atea dia jarraian azkeneko momentuan gauza batzuk. Baina badago barruan zerbait esaten dizuna, ez hau ez dago bukatuta. Eta bukatu da eta ikustezunean, halako lasaitasun bat sentitzen dut, bai, oain bai. Badago diskan zuretzat esanguratsua den kantaren bat, edo, bueno, edo dena. Ba, denak dira, oida, ba, esatea bezala, ez egit maite dezu gehiago, oite doma, edo, zeseme. Ba, denak maite ditut. Bueno, bai, aipatzekotan, ba, agian Andresi kantua aipatuko dizut. Andres nire bigraitona zen, Gerra Zibilean atxilotua eta Santoinako penalea eraman zuten nazionalek, eta handik ez da itzuli. Eta hor gelditu da marka hori nire familian, eta, bueno, kantu bat eskaini nahi nion, eta hemen dago kantu hori. Nola evoluzionatu zure musika estiloak aurreko lanetatik betazalak diska arte? Bueno, nire nahiko mugitua izan naiz estilo aldetikan, gauza asko frogatu ditut, eta aldaketak egin ditut, eta kostatu izan zait leku batean geldik egotea. Baina beti egon da nun baiten folk musika edo musika herrikoia, ez? Eta diskontan hortara itzuli naiz. Gitarra elektriko gutxi daude,
akompainatzeko, baino jazteko kante bat, pare bat kantu, baino gehienak gitarra akustiko eta espainolekin sortu ditut, era soilean. Hori nahi nulako. Hori nahi nulako, hitzak erdian egotea eta estilo aldetikan, bueno, kantautore folk disko bat izatea. Musika irlandar asko entzun dut, Eskoziako musika asko, Estatu Batutako folk asko baita ere. Hori ondi eukiditu nire autore kutxunak. Eta hor nabaritzen ditut diskoan. Izan alda kolaborazioen bat zure diskoan? Bai. Bueno, musikari banda ametxetakoa, lortu bete biltzea. Horre onda, Carlos Arantzegi baterian, Nando Neira kontrabaxu eta baxuarekin, Satxa Soriazu pianoarekin, egon da Kiku Puges txeloarekin, Arkaitz Miner bibolinarekin, Peio Borrotxategi aspaldiko laguna eskusoinuarekin, eta Naia Baileren ahots zorragarria koroetan, oso gustora nago, eta gaina jendeak asko bandit. Zortea daukat, eta musikariek, pertsonalki eta musikalki asko ematen didate. Eta hitzak sortzeko orduan baita ere, Arkaitz kanor dago, Arkaitz laguna, Beinat Gaztelumendi laguna baita ere, bertsolaria, horrein ditu pare bat letra. Eta Inigo Astiz, azken aldian berarekin hasi nintzela harreman gehiago egiten, eta oso letra politak indizkiet baita ere. Nola aukeratu zenituen kolaboratzaileak? Kriterioren bat zeneukan edo... Ba, erresa da, inguruan ditudan lagunei deitu diet. Zorionez, baditu lagun onak eta oso musika hori onak eta oso idazle onak dianak. Eta esango nuke aman komunen zerbait daukaguna. Batzutan ez dakizte azkizar, baina zerbait daukagu partekatzen duguna edo begirada bat edo... Eta oso erresa izan da beraiekin lan egitea eta oso polita. Erronka bereziren bat izan duzu diskaren produkzioan? Bai, emozioa sortzea. Hori izan da pixkat ipar horratza. Ez galtzea instrumentaziotan eta azalean ez galtzea, maizik eta muinera joatea. Eta kantua pixkenaka txak barrura egistea, bihutzea egistea. Eta esango nuke lortu detela, pozik nago alde hortatik. Normalean mota hauetako kantak egiten dituzu edo igual hainbeste sentimendu hitz egiten? Azken aldian bai, badau kantu bat, roketik badaukana, bat bereziki. Baina azken aldian bai, azken aldian horren bila joaten ez komposatzeko orduan eta olako kantua gustatzen zaizkit baitare. Barrua iristen dianak eta emozioak sortzen dituzenak. Mezu edo gai nagusik badago entzulek betazalak entzutearakoan antzematea espero duzunik? Bai egon da mezu bat, konposatzeko orduan etengabe nire buruan, batez ere hitzak sortzeko eta aukeratzeko orduan. Eta da Antonio Gramsciren esaldi bat, oso famatua, esaten duena... Arrazoiaren ezkortasunaren aurrean borondatearen baikortasuna. Hau da, batzutan ingurua begiratzean eta gauzak aztertzeakoan pesimistak egiten gaitezke. Egunkariak eta informatibak begiratzea besterik ez dago. Baina oso garrantzitsua baita ere betazalak itxi eta barruan daukagun motorra eta biztikogoa sentitzea ez. Azken filan dena geha olako izar txikitxoak, beroa sortzeko kapazak geanak ez, gai geanak. Eta nik uste bi gauzak garrantzitsua diala, era gordinean begiratzen inguruari, errealitateari, eta aldi beran barruan daukagun goxotasuna sentitu eta aurrera jarraitzeko indarra hortikan edan. Nola espero duzu, ba hori, entzulek emozionalki konektatzea zure musikarekin? Ez igual diska honetan konkretuki, baizik eta zure musika orokorraren. Bueno, hori misterio bada, ez dakizu inoiz, pertsona bakoitzak nola hartuko duen zuk ematen diozuna. Ni, argitzaien ez, diskonekin,
zabonete eta kastetariek esaten dute, jo, netzat kantu kutxenena, hau da, hau da, eta harri zen aizkan jarekin, bat duen pentsatzen zuk auto hori egingo zenunik, eta gustatzen zait. Gainera maite dut kantu nolabait irekiak egitea, nire gauzetaz hitz egiten dut, baino batzutan detaile askorik eman gabe, sentimenduetan zentratuz, eta ikusi sentimendu horrek zer ekartzen dion burura eta bihotzera jendeari, ez? Bakoitzak nola aplikatzen duen bere ingurura, eta oso da sorpresa politak ere bat ditut. Jendeak nik espero ez nituen interpretazioak egite ditu kantuekin, eta oso pederra irutzen zait. Zuk musika egiten duzunean, entzule konkretu batean pentsatzen ari zara edo orokorrean? Ez dakit zer esan. Bai eta ez. Esan ez dut zehazki pertsona jakin batzuentzat edo publiko jakin batentzat konposatzen. Baina bai pentsatzen adibidez, kantua lehenengo aldiz entzuko dutenak, adibidez nire hurbilekoak izango dira. Eta adibidez letragileei. Eta kantu batean nahi naizenean norbaiten letrarekin, pentsatzen dut. Eaz iruditzuk zaion, espedo gustatzea eta gero nire bikotean pentsatzen dut, berak entzuko ditu kantuak, bera izango da lehenengo pertsona, eta bai pentsatzen dut, eaz iruditzuk zaion, hurbileko jendearen gan, baino ez da zerbait konstientea, hau da, nola badakit beraiek entzuko dutela lehenago, ba hor daude buruan, baino bestela, nik kantuak botatzen ditut eta egaz joan daitezela. Balduzu asmoa Betazalak sustatzeko birak edo kontzertuak egite? Bai, noski guain egia lanean, kontzertuak eta horrentzatu zerrenda bat osatzeko, eta laizteri iragarkiko dugu gure webunean. Bai. Eta bukatzeko, proiektu musikal berrietan lanean ari zara edo etorkintzuneko albumetako ideiak dituzu? Hasi zaizkit gauzak etortzen burura, baina oraindik naiz hasiko. Horrekin lanean. Hontan zentratuko naiz, zuzenekoak ondo prestatzen, bandarekin ondo ensaiatu, eta oraingoz hontan zentratuta egongo naiz, baina bai, nahi gabe etorri zaizkila burura gauza batzuk, esango ez ditu denak, ze euskalo, nondik ateako dian gero. Bale, ba, mila esker gurekin egoteagatik, eta zorte handia izan zure diska berriarekin. Eskerrik asko, nondi izan. Gaurkoz, hau izan da dena, eskerrik asko gurekin berriro egoteagatik, eta bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan! Herriko goiko kaleko ama bigarren ate parean jarririk zeunden. Ardo berriaren eta irautza zarren lurruna denok dakigu zein den. Erre dezagun mundu hau, mundu zikin hau, zenion zurik ez izan arren. Auskalo eskuinan kanon galdu zenuen, oinez ezkarrerantz beti erren. Konpai alasaten zenigun, bai munduari bai niri. Noiz bait nik ere nahi nuke zure zapatetan ibili,
arroaren keak urrun eraman zintuen. Ez dakit seguru nora joan ote zinen, bintada bat gelditu zen hemen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.